mailako makroproiektu energetikoei gure ezetz argia adierazteko. Cabezón de Etxauri bizirik kolektiboa jarduera ekonomiko inbaditzaile hauek erabat aurka dago. Eta hemendik gure postura nabarmendu nahi diogu Etxauriko bailara osoari. Gaur ere, ingurunearen, mendiaren eta lurraren defentsan batu gara. Ez dugu nahi gure bailarako mendia poligono industrial batean bihurtzea gutxi batzuen interes ekonomikoen mesedetan. Proiektu hauek ez dira interes orokorrekoak eta ez gaude ados ingurumenarekin espekulatzeko nahi duten ekintzekin. Jarduera industrial hauek ez dira bateragarriak hemen dugun ingurune naturalarekin, ez da beharrekoak ere. Berriro ere, herritarrak eta haien iriziak kontutan hartzea eskatzen dugu, gardentasuna, egia eta informazioa. Etxauriko udalari eta Bailarako gainontzeko udalei proiektu hauen kontra jartzea eskatzen diegu. Alde berean, Cabezón de Etxauri kolektiboa, Etxauriko alkatearen figuraren gaineko edozein eraso pertsonaletik desmarkatzen da. Gure ekimena batez ere, herritarren arteko errespetuan oinarritzen da. Denon artean, sarbide egin da ezagun!